Trenbidea Euskadiko garraioaren ardatz nagusia da. Trenaioan etorriak egiteko sistemarik jasangarriena da. Elektrikoa da 100% eta ez du CO2-rik. Euskadik pertsonentzako zein salgaietarako trenbide sare lehiakor bat lortzeko lanean dihardu hainbat mailatan. Abiadura handia, hiriarteko edo aldiriko sarea eta hiri sarea, metroa eta tranbia. Gasteizen tranbia edatzen ari gara, orain hegoaldera eta Laizter Salburuara eta Zabalganara. Gipuzkoan modernizazioan bete-betean sartuta gaude, eta Donostiatik lurperatuta igaroko dan ibilbide berriak unibertsitateetara eta auzo berrietara iristeko aukera emango digu. Bizkaian metroak aurrera jarraitzen du 3. linearekin, lotura hobeak bultzatuz Bilboko auzo gehiagorekin, Galdakaorekin eta Txorierrirekin. Etorkizuneko garraiorako prestatzen ari gara. Basque Mobility. Eusko Jaurlaritza, Euskadi, auzolana.